Bergarako musika eskolan ikasitako 4 biolin jotzaiek Euskal Herriko Gazte Orkestraren udako topaketetako 5 kontzertuetan parte hartu dute. Uztailaren 11tik 15era. Gasteizen, Azkoitian, Hondarribian, Bilbon eta Donostian, Diego Etxeberriaren zuzendaritzapean. Bizi izandako esperientzia konpartitu dute Goienarekin. Ni Lander Mujika naiz, 17 urte dauzkat, eta zinintzan 3 urtekin biolinan jotzen, Suzuki metodoakin. Izan zen pixkat, nire harreman nagusiakin, bera koruan kantatzen zeban, eta ni inbidixa pixkatekin daola, eta esana, nire nego jotzia zehoz eta biolina esan aukera bakarra. Eta ordutik jarraitxo dut biolina jotzen, eta gustora. Eta gero, aurkeztu nintzen konserrera, Donostira, eta handik gero egotik behitxu zozten, indala 3 urte, gero initxuan probak, suplente bezala hartu zozten, eta urten lehengo aldiz titular bezala hartu zozten. Nintzen Mujika naiz, 14 urte dauzkat, eta biolina jotzen 3 urtekin hasi nintzen, eta oin arte jarraitxot biolina jotzen. Nire anai-arreben gandik sortu zen pixkat interes hori ez. Eurak ja musika eskolan zebizen, biolinakin. Ordan sartu nintzen biolina biolina ikastera. Eta gero, 6. mailan eguanean LH-en, sortu jaten interesa bai konservatorioan sartzeko Donostin. Eta initxuan probak, eta sortu nintzen. Eta gero, aurten ja indot 2. maila, konservatorioan, eta zuzendarixak, orkestako zuzendarixak esan zoztan gustauko jaten egora jutia, eta nik esan dutzen baiet, kriston ilusioakin, eta hori eta jo naiz, eta oso esperientzia hona izan da. Ni Beñat Azkar Horta naiz, biolinakin harremana txikitati daukat, 3 urtekin hasi nintzen Suzuki metodoan hemen Bergarako musika eskolan. Etortzegat batez ben eraman gandik, bera biolina jotza belako bai, eta berak pasagozta saletasun hau. Eta ego Landerrekin batera hasi nintzen dela 2 urte deitzu egin duela. Pare bat topaketa atarako, gero sartu nintzen suplente esela eta horten lehenengo aldiz titular. Kriston ilusioa izan zen kasi amets bat betetzia, beteanik egon dalako regotar, baina ja behin parte hartzia titular bezala plazietara eta kriston poza. Ni Alasne Zuinaga naiz, eta 17 urte dauzkat, eta biolinakin nabil, biolina jotzen hasi nintzen 3 urtetatik. Eta hasi nintzen pixkat, nire ama biolin jolia dalako eta baitxa irakasle hemen Bergarako musika eskolan, eta orduan berak sartu zoztan Suzuki metoduan, eta ordutik biolina joten jarraitzu dut. Eta aurreko urtean izan zen nire egoko lehenengo topaketa, udan, eta aurten ja 3. izango zen aurten godakua. Eta ni oso eskertuta nago alde batetik naizen ez titularra nirekin konta dutelako, nik bertan parte hartzeko, eta esperientzia berri, topaketa bakoitza esperientzia berri bat dalako. Euskal Herriko Gazte Orkestrarako kide berrien aukeraketa egiten dutenak, zer bilatzen dute? Uste dut, bilau biharrian lehenengo teknika eta bilatzen dela gehiago, implikazioa, dedikazioa eta denboria eskentzia instrumentuai. Eta hori ez da importantia zure maila igual, da gehiago zenba denbora eskentzen jatzen. Eta orduan geroz da gehiagoen zai hau, geroz daueto jotzen da. Eta adibidez ikusi da egon, zela hasieran ez dago nahi maila ona, eta gero 5 egunetan kriston saltu eta askoz nivel hobia gotia. Eta hori dedikazioa baitxik, uste. Behin egon izango zaretela jakinda, birarako prestatzea izan da, hurrengo urratsa, nola prestatu zarete, nolako izan da bide edo prozesu hori? Lehenengo etxean ikasten asko ensaio dut. Ze oso, niretzat oso errepertorio zaila izan da, hasieratik. Orduan, nire nahiak lagundu dozta bai pixkat. Eta ikasi dut etxean lehenengo ensaio dut repertorio gehixena.
Eta gero ja egora juterakoan egin ditugu ensaio partzialak, sekzioka, eta horre bai asko ikasi dugu eta gauzak sekzio bezala hobetu ditugu. Eta gero ja orkesta osoak batera egin ditugu bai ensaio nahikotxo, eta hor ja gauzak oso asko hobetu dira. Soinu aldetik eta oso desberdinak izan dira sekzionalekin konparauta. Zer moduz joan da bira, herri eta hiriburuetan barrena egindako bira? Egisa esan oso ondo joan da, keja asko gabe. Egisa bai antzoki bakoitzean bere zailtasunak ukitxugula, espazio aldetik, sonoritate aldetik, ze bakoitza mundu oso bada. Baina, bakoitzak ukitxu bere momentu on ikaragarrixak, pila gauza eskin jozku orkesta bezala, eta hori, adibidez Hondarribiko antzokisa txikitxoa esan, Euskaldunako berriz super handixa, eta deneratik ikasi opia eta dana jondia super ondo. Zer moduzkoa izan da Diego Martin Etxebarriaren gidaritzapean aritzea? Bere esperientzia handikoa izanik ere, harentzako ere berria izan da gazte orkestrarekin aritzea. Berantzat esperientzia berri bat izan da, eta guretzat baitxaz, azkenean zuzendari berri batekin lan itxen dozun momentuan, zuzendari bakoitzan mundu bat da, eta bere itxasunak dauzka, eta gure partetik oso gustora ibiliga, eta gauza berri asko erakutsi dozku, eta nik uste bera baitxa gure gandik gauza berriak jaso ditxula, lehenengo aldixa izan dalako Euskadiko Gazte Orkesta zuzentzen. Errepertorioa zer iruditu zaizue, ze pieza jo dituzue eta ze eskatzen dute pieza horiek musikarien aldetik? Jo ditugu lehenengo Aizeskuek jozen redukzio bezala bi pieza, Coplandren pieza bat eta Straussen beste bat. Eta gero guk sokek Aizeskuekin batera jo ginuzen Sostakovitzen 5. sinfonia, Schuberten sinfonia 8. edo 7. sinfonia inkompletua. Gero Jon Snowlaren Lur obra, eta beste biz bat, Borsaken 8. dantza eslaba. Eta pieza horrek oso aberasgarriak izan dira guretzat, ze, batez be Sostakovitzen 5. sinfonia, ze oso leku, edo behintzat gura dinakin leku gutxitan jo leike olako sinfonia potente bat, eta eskertzen da olako aukera bat. Eta gero Jon Snowlaren Lur obra izan da aberatsa teknika aldetik. Ze eskatzen zuen beste teknika mota batzuk, normalian obra normaletan ikusten ez ditugunak. Eta hori niretzat oso aberasgarria izan da gauza gehiago ikasteko. Landerrek aipatu du, Jon Snowlaren Lur konposizioa horixe izan da, aurtengo nobedade nagusia Nestor Basterretxearen memoriari eskainitakoa. Zer moduzko harrera izan du? Hasieran pixkat arrarua eta orduan, baina gero ja, Landerrek esan daben bezala teknikak desberdinak izan dira eta berrixak gehixenotzat. Eta orduan, hori ikastia pixkat zaila izan da, komplikaba izan da. Baina gero ja, orkestan eta landutakoan errezagoa izan da, eta azkenean jendia ikustau jako asko. Eta oso berezia izan da. Snowlak 24 urte besterik ez ditu, sariak jasotzea zer den badaki, zuentzako ere ilusionagarria da konposatzaile gazte bat halako ibilbide egiten ikustea? Gazte bat olako ibilbide bat daukana, niretzat bintzat oso ilusionagarria itxejat, eta gero baitxa motibadoria pentsatzen jatza, azkenean erakusten dau zela 24 urtekin hain gazte izan da, zela izan den kapaza lortzeko bere helburuak edo bere ametsak, eta modu batian niri pertsonalki motibatzeko laguntzen dozta, eta gero oso eskertuta gare bere obra bat estrenatzeko aukera izan dugulako, azkenean hainbeste sari eta irabazitza eta guri emati aukeria bere lan bat estrenatzeko oso pozgarria pentsatzen jat. Musikari gazteontzat zer suposatzen du egon musikari titular moduan aritzeak? Nik uste dut orokorrian kriston onoriaz dela bertan egotiaz, benetan nivel handiko orkesta bada, gazte bezala zaila dela aurkitzen, eta gainera titular bezala egotia plaza etaratzia eta aparaturtetan plaza hori mantentzia
bada gure eguneroko esfortzuan ordainketa bat edo, bai. Eta gero, bertan pila bat ikasten du, jende pila bat ezagutzen du gure salitasun igualekin, hori oso zaila dela bestela, eta onuragarri da alde danetatik. Hemendik aurrera, datorren urtean 6. maila egingo dute Donostian, grado medio, eta datorren urtean daukat buruan itxia superiorerako probak, eta hartzen aben. 14 urte dauzkat momentuz, nik ikusten dut nik gogoakin nago musikaken jarraitzeko, baina aldatu lehizke gauzak, urte asko gelditu jaten dio. Orduan aldatu lehizke, baina nik momentuz bai ikusten dut biolinakin jarraitzeko aukera eta gogoak, kestona. Nik ondo ez daukat oso argi zein izango da nire ibilbidea, eta ez dakit musika munduan jarraitzuko hori argi daukat, ez dakit hobi moduan edo lan bezala, baina hori klaru daukat biolina joten jarraitzuko dela, eta holako aukeretan eta parte hartzeko aukera baldin badaukat aprobetxa bengo ditutela. Justo aurten batxilergoatan abukatuta, musikinariako sarrera frogakin ditut, eta bertan egongo naiz datoren 4 urtetan, biolinan karreria etaratzen, orduan ja guztiz biolinan murgilduta egongo naiz. Bizitza nahiko ametsa izan da, eta lortu dut betetzea, así que oso pozik.